Gaur berton bildu gara ohiko bilkura osatzeko asmoz, urriko ohiko bilkura. Urriako 27 dela, arratsaldeko 30 dela, 27 preplenoa izen zen, 7 aldera direzela, hasikera moteko gara. Berton bertoratukoak zerrendatuko duguz. Bertoratukoak honakoak zarie. Unai, Pepi, Iker, Amaia, Aritza, Amets, Irati, Gorka, Bego eta Jabi. Beharrezko kurune dauelez, organo eratutzat hartu alda. Aztergai lehenengo puntua izango litzake 2025ko irailaren 25ean egindako ohiko bilkuraren akta onestea. Inok ekarpenik edo? Ekarpenik ez badau, bozkatuko dugu onartze aldera, botoak alde, hau batez. Bigarren puntu izango litzake alkatetzaren dekretuen barria motea. 2025ko 386tik eta 460. Hirurehundalarogeta 2025koa kiroldegiko gimnasioaren obraren esleipena promozionez Iturrigorrialderen alde esleitzea. 387. Txakur arriskutsu batek ustez eragindako erasoekin lotutako behin-behineko neurri provisionalak. 388. Udalak lehentasunez erosteko duen eskubidea ez erabiltzea eta era berean areagabideko zenbakiko aparkalekuko 28. emakidako partzelaren titulartasuna oinordei egindako eskualdaketaren jakinaren ganean geratzen dalaren barri emotea. 389. Next funtsez diruz lagunduta duen Hirubideko biribilguneko obretan asfaltos morga enpresaren erantzunkizuna behin estalita abala askatzea. 400. dekretue Hirubideko biribilgunean egin beharreko obrak direla eta proiektu berria onartzea, behin aurreko lizitazioan lizitatzaileak atzera egin ostean. 401. Hirubideko biribilgunean egin beharreko obrak direla eta kontratazio espediente barria onartzea, behin-behineko lizitazioan lizitatzaileak atzera egin ostean. 402. FNK-rako sarrera nagusia izteko obra lizentzia. 403. Bakioko probalekuko UBS metagailua ordezteko obrak egiteko kontratu txikia remika enpresari esleitzea 25.457 eta 5 zentimo eurotan. Bezik gabe. 404. Bakioko udalaren hirigintza arloko ingurumen arloko aholkularitza zerbitzuen kontratazioa luzatzea urtebetez. 405. 71/2025ko espedientea aholkularitza juridikoa eta ordezkaritzako kontratu txikia gaurko abokatuak oka enpresari esleitzea. Hemen dino espedientea baina dekretua uste dutala. 2.200 eurotan. 406. Inigo Santxo Uriarte abokatua izendatzea 31/2025ko zenbakiko prozedura laburtuko administrazioarekiko auzi errekurtsoaren jarduketa Bakioko udalaren interesak ordezkatuta defendatzeko. 407. Bizkaiko Sur Federazioak Bakioko hondartzan 2025ko irailaren 27an da 28an Bizkaiko body surf txapelketa surf ekitaldia egiteko udalbaimena. 408. Birjilanda 8ko lur jauziak direla eta jaubeari eta kostaseria agindu emotea konpontzeko. 409. Elesalde sektorearen lan topografikoak egiteko kontratu txikia IT Topografia SL enpresari esleitzea 900 eurotan. 410. Bakioko hartzaldea 17ko otzategitxu etxea handitzeko obrak lehenengoz okupatzeko lizentzia motea. 411. Goitzi baserrian egiteko obra batzuen lizentzia ukatzea eta beste eskaera batzuk onartzea. 412. Bakioko San Pelaioko bide nagusia 52, Hondarralde, KPren alde, eraikin horretako EIT-akatza konpontzeko obrak lehenengoz okupatzeko lizentzia matea. 413. Obligazioen ordainketa onartzea. 414. Obligazioen ordainketa onartzea. 415. Aholkularitza juridikoko eta ordezkaritzako kontratu txikia gaurko abokatuak oka enpresari esleitzea 2.200 eurotan. 416. Inigo Santxo Uriarte abokatu izendatzea 413/2025ko zenbakiko prozedura laburtuko administrazioarekiko auzi errekurtsoaren jarduketan Bakioko udalaren interesak ordezkatuta defendatzeko.
417, Ana Urrutia Iturrimendi Andreari, Ari Alkartearen izenean, postetxeko eraikineko bigarren solairuko gela bat erabiltzeko baimena emotea. 418, zerbitzuen kontratu txikia LOC, konsultoria en kontratazion publika enpresari esleitzea. Pleguak prestatzeko zereginak bete ditzan. 419, trafiko arloko zigor espedientei aurkeztutako zenbait alegazio baiestea. 420, trafiko arloko zigor espedientei aurkeztutako zenbait alegazio esestea. 421, herriko eraikinen garbitasun zerbitzua prozedura irekiaren bidez kontratatzeko espediente honestea. 422, bitarteko zenbait funtzionari hori lan jardueraren epea luzatzea udaltzain laguntzaileen zereginak betetzeko. 423, kredituak alderatzeko espedientea honestea. 424, trafiko arloko zigor espedientei hasiera emotea. 425, nominak ordaintzeko ebazpena. 426, obligazioen ordainketa onartzea. 427, 28, 29, obligazioen ordainketa onartzea. 430, 219/2025 espedientean aholkularitza juridikoko eta ordezkaritzarako kontratu txikia gaurko abokatuak, oka, enpresari esleitzea 12.000 eurotan. 431, Inigo Santxo Uriarte abokatua izendatzea, 219/2025 zenbakiko prozedura laburtuko administrazioarekiko auzi errekurtsoaren jarduketan, bakiok udalaren interesak ordezkatu eta defendatzeko. 432, eskola eta aurreskola garbitzeko lanen zerbitzu kontratu txikia impacto, limpieza y mantenimiento SL-eri esleitzea, hilan 4.792 euro eta 411 sentimotan. 433, obligazioen ordainketa onartzea. 434, Winfopol enpresari kontratu txikia esleitzea udaltzaingoaren kudeaketarako aplikazioa SaaS modalitatean eskuratzeko eta bera erabiltzeko beharrezko formakuntza jasotzeko. 4.326 eurotan. 435, eskatutako banatze lizentzia ukatzeko ebazpena. 436, Soluciones al Agua y Bombeo SLU, ISO enpresari kontratu txikia esleitzea, zubiaurreko ponpaketarako elektropompa eskuratzeko, 2.168 euroko presiotan. 437, auzo konpostajeko etxoletan 2 ur kontagailu instalatzeko beharrezko lanak egiteko kontratu txikia esleitzea Murieda Sanaiak SL enpresari, 1.150 euroko presioan. 438, Estudio Torre Lordui SLP enpresari esleitzea Ibarretako udal pabiloiko patologiak zuzentzeko lan memoria teknikoa eta kontrola idazteko kontratu txikia, 9.850 eurotan. 419, Gizarteka elkarteari kontratu txikia esleitzea trikia, panderoa eta piano klaseak kudeak eta antolatzeko eta funtzionamenturako zerbitzua emoteko. 440, Ibai Meñak Arroari ikasle profesional gisa kontratu txikia esleitzea, kontaktu musikala, musika hizkuntza eta piano klaseen kudeak eta antolaketa eta funtzionamenturako zerbitzua emateko. 27,81 euroko presioan orduko. 441, Jon Fresco Peliserri irakasle profesional gisa kontratu txikia esleitzea, bateria klaseen kudeaketa, antolaketa eta funtzionamenturako zerbitzua emateko. 27,81 euroko presioa orduko. 442, Onintze Gartzia Aranari irakasle profesional gisa kontratu txikia esleitzea, gitarra klaseen kudeaketa, antolaketa eta funtzionamenturako zerbitzua emoteko. 27,81 euro orduko. 443, 444, 445 eta 446 obligazioen ordainketa. 447, kredituak aldarazteko espedientea honestea. 448, Open Kiroletari buruzko hitzarmena honestea. 449, Bakioko Ibarreta pabiloian ezetasunak eta beste patologia batzuk zuzentzeko obrak egiteko kontratu txikia Construcciones Nervión enpresari esleitzea. 39.712,66 eurotan. 450, herritar batek 2025ko irailaren 10ean ordaindutako 2005ko 36. likidazioari dagokion zenbatekoa itzultzea. 451, trafiko arloko zigor espedienteei hasiera emotea. 452, hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren likidazioak onartzea. 453, kontratazio mailak Asfaltos Uribe S.A. enpresari 2025ko urriaren 10ean egindako esleipen proposamena onartzea. 454, organikoa sailkatutako bilketarako 25 edukinontziren horniketa, muntaketa eta garraioa barne kontratatzeko espedientea onartzea.
455 animalia arriskutsuen arloko zenbait zigor espedientei hasiera emoteko ebazpena. 456 Jonander jaunak aurkeztutako birjarpen helegitea onestea eta barriro ere lehenango hartutako behin-behineko neurriak hartzea. 457 hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren likidazioak onartzea. 458 herritar bat udal erroldan inskribatzeko ebazpena. 459 Bakioko turismoko mahai sektoriala martxan jartzeko etaren jarraipena egiteko eta Bakioko lanbide ehuna dinamizatzeko eta laguntzeko zerbitzu teknikoak egiteko kontratu txikia itxasleo enpresari esleitzea 14.900 eurotan. Eta 460 espediente batean atzemandako akatsa zuzentzea, organikoa biltzeko 25 edukinontziren horniketa, muntaketa eta garraioa kontratatzeko. Bat amatek ekarpenik edo? Ekarpenik ezean, dekretuen barri emonda eta urrengo puntura pasekoara. Hirugarren puntue. Hala badagokio, Bakioko udalaren eta Bizkaiko farmazilarien elkargo ofizialaren arteko lankidetza hitzarmena onartu arazo soziosanitarioak dituzten egoerak detektatzeko. Hemen eudeletik pasatu dozkue hitzarmena, orduan, Euskadiko udal guztieri proposatzen dakie, kasu honetan Bizkaikoari, Bizkaiko farmazilarien elkargoagaz, lankidetza hitzarmen bat sinatzeko, azkenien konsiente garelako zaurgarri asko edo herrizandeko guzan persona zaurgarrizek edo herritarrak izen aldirenak, o herritar zaurgarriak izen aldirenak, askotan ez toaz osakidetzara, ez toaz gizarte zerbitzuetara, baina bai ikusten da farmazia izan aldala zaurgarritasun hori edo arazo horrek detektatzeko leiho bat edo ate bat. Orduan, lankidetza hitzarmen honen helburua da ate hori aitortzea edo funtzio hori aitortzea herriko farmaziari eta orduan, kolaboratzea batez be egoera batzuk detektatzeko herritarrengan. Planteamentua da farmaziak pertsona horredi edo zeo zer detektatzen duenean, herritar horreri eskaintzen dutxo, gizarte zerbitzuetara joateko edo gomendatzen dutxo, eta udalari deitzen dutxo, udalak zita eskatzeko pertsona hori gizarte zerbitzuetan hartatzeko. Beti bere kontutan izan behar dugu gizarte zerbitzuetara joateko herritarraren baimena behar dela, orduan izango zen, laguntza bat gehiago herritar horreri laguntzeko edo herritar horren arazoa konpondu ahal izateko. Orduan, planteatzen diren egoerak edo detektatu aldiren egoerak, bakardade egoerak, hori hitzarmenean sinatute dau, autonomia pertsonalaren galera euikin aldeurien herritarrei laguntzeko, familia zaintzaileen gaikarga edo amore emoteko egoerak, hau da, ez da bakarrik herritar zaurgarria dan herritarrantzako, familia zaintzaileei bideratuta bebai egonan da, indarkeria matxista edo familia barruko indarkeria egoerak dauzenean horreri hartatzeko, adineko pertsonei emoten dakien edo emon aldakien tratu desegoki edo tratu txarren egoerak salatzeko bebai, edo horreri bide emoteko, eta beste egoera batzuk farmazizek detekte aldeusenak, eta gizarte zerbitzuen esku ipini aldeusenak, gizarte zerbitzuak arazoari aurre egiteko. Orduen, 4 urteko indarraldi aukiko deu hitzarmen honek, eta hori da, uste dut. Helburua da, niri emotea hitzarmen hau sinatzeko, protestadea, eskumena, Proposatzetan erabakia da hitzarmenaren barri emonda eta amets alkatea, almentzea, sinatzeko hitzarmen hau. Informazioak gehiago nukiarren, esan dugu eudelen bitartez egiten dela, beraz, Bizkaiari dagokionez, 113
herritan onartuko dire honek zubiak, farmazia eta gizarte zerbitzuen arteko zubiak. Osea, gure dana da zabaldu herrialde guztietara. Inok beste ekarpenik? Ekarpenik ez badau boskatuko dugu onartze aldera hitzarmen eta mehetza ahalmentzea hitzarmena sinatzera. Botoak alde? Hau batez? Eta gaurengo puntue, eskaerak eta galderak. Ametik, gu dute, bakizu danak, atxinin, hainbeste urte esan dana medikue, bakizon arazeli hilin jasko. Ametik, familizeri bezarkada tomotie, ze gego azonda lagundu indozku, batxuri gehiago, beste batxuri izango da, bakitxio, bezarkada bat eta gorean behu. Da gero beste gauzetxuet, izan dozti da, esaten doztenien, kontoretu txentzara. Bakotxien, ez da gure gauzi, igual ez dakitzea urana, eronorena dan, bakotxien, euriepe apurbeta danien, errekie baser beteten da. Ez da bihar euri askorik, estepona, goitxi bera, otorten da baser beteta. Orduen ez dakitz zerena dan, igual horrek zulu eta dauzena haitzen, ez dakitz ure bakizu honek, ure dauzena... Bai, euria azten da, bai, euri gitxigez, baino lezte esan, esatilez, euri askorik, bai, ezeideako baten, erreka guztizik eratuten da baser beteta. Ez dakitz, zeitxitan, igual baunek lurre movimentu tauzenak ure eruteko bermiora ezer da, ez dakitz. Ze bestela, hori ongaranienan ikusten zelan urek eta zelan jagoten dauien urek eratuti dakola garbi, ez dakiz etxit bai konturetu. Pentsetan dut, orain dela bitxirarte, ondire ataraten egurre sumetxatik parzela batxote. Eta egize da, matarrasa normalean eukaliptu atarateko matarrasaz egiten da, orduen, izten danean, ataraten danean egurre, hori lur guztize lotzen da eutxibarik, eta orduan askotan lur hori da, nar egiten duena, errekara. Orduen, hor egize da, hori espazetako, baso politika aldatu beharko zala, badakigu gaur egunien eukaliptuek moratoria dekola, baina moratoria horregaz ez da beste erabakirik hartu matarrasan ganean eta egurre atarateko praktiken ganean. Guk plan orokorrean, bai planteatzen da, onartzen danean, bai planteatzen da, guk ez dekogu eskumenik hor esku hartuteko zuzenien. Baina hor bai planteatzen da, saka bat egiten danean, ezin dugulez, matarraza edo ez aukeratu, ez dalako gure eskumena, baina bai planteatzen dana da, lur narrak ez emoteko hain fuerte, parzelan zati beti iztie atara barik. Eta holan horrek, por lo menos, eustea goitxik datorren lurreri. Baina gize da, hor, baso politikak dekola eragin zuzena, errekatan pastan da guztizen. Nik ez dakitzena da, igual, txaten dute, behire, hortik tauze handi goitxik bermiora ero zer da, ure eruteko, orduan ez dakitz horti bat horren hori kaltie, Lurrak sortzen dauzen tokietan, ja, dinot, aspaldizon, hiru lau gota, da erreki dator baser beteta. Ez da bihar euri asko, lehen esaten zan da, euri asko dauenien, normal, leko guztietan bai. Aspaldizon, da dinot, gaur dean de utxik bil nahi,
Da inot, eta eskabadorak edo daune gauzekar, igual, ia badan horrena, ero beste... Hori bakare, sí. Izan lehen, bize. Bueno, okitzeko apurtxu kontu de... Bueno, besterik ezean, 7:05 aldera danien amaitutzat hartu alda gaurko plenoa.